Agurterdi Gasteizko Zaramaga auzoko pilotalekutik bertako txapelketak 42. edizioa beteko du eta gaur hiru final nagusi jokatuko dituzte. Lehendabizi juvenilek, ondoren promesa mailakoek eta senior mailakoen txanda izango da azkenekoa. Lehendabiziko honetan Oiarbide eta Moreno ikusiko ditugu, bestetik Elola eta Murua, bigarren partiduan Egiguren eta Garmendia, Arrizabalaga eta Arrasate, eta hirugarrenean Mendinueta eta Perez, Larrañaga eta Telletxearen aurka. 59 klub ordezkatuta izan dira urtengo txapelketan, guztira 181 bikote, gehienak jakina Arabarrak.